Ba, hotzenea zuzenean, bueno, bi eszenatoki idazkagu eta orduan, bueno, ba, eszenatoki batean talde bat jotzen ari den bitartean, bestean urrengo taldea ba, prestatzen ari da, instrumentuak jartzen ari da, montatzen ari die, eta gero ordu erdi, oza, jo bitartean, eta gero 10 minutu dazkate ba, soinu frogak egiteko. Orduan, guk taimin badaukagu, taimen hori oso ondo eramaten dugu, eta ba, egiazateko edarto moldatzen gara horrela. Bai, hau da, azkenean ingenieria txiki bat, eh? Ze, pues, aipatu dut, 70 talde, gu geuke musika tresna jartzen ditugu, baina gero aukera ematen diegu taldei euren musika tresnak ekartzeko, talde bakoitzak bere riderra eta bere behar izan teknikuak, bideoa dala, irudiak direla, odan, hori da, ez da, azkenean, bueno, ingenieria txiki bat. Da jaialdi bat, ez da, hau da, erakeuz lehion bat, urtean egin dezun lan hori erakusteko toki honetan Durango azokaren baitan, ez da, orduan, kontzertu bat baino gehiago da, da, zeure lana defenditzea, esatea, hau egaragu, aurten lan hau produzitu dugu, entzun, eta azokan daukazue eskuragai. Gostatzen asteako ja maitin behar dezu, baina bueno, gustoa, gustoa. Jendea gerturatu da, lehenengo kontzertu izateko bueno, jende dixente bildu da, eta gustoa, nibintzatu zu gustoa. Bai, earki, oso, oso. Beti da plazera hotxenean jotzia egia san, gure bigarren diskakin hobeta hon ginen, eta baita tokatu zitzegun, ba, goizuko 10 aldea, hola. Eta baita ere plazer bat izan zen da, bueno. Ba, azken finean, hotxenean jotzia izugarrizko promozioa da, baita. Ez da lehenengo orduan jo eta jende asko ez gerturatu, ba, gerturatu jan guztioik entzun gaituzte, eta igual animatu ditugu diskoa erostea, ez da? Hortu, ba, bai beti da positiboa. Lan gehiena nik uste lokalian izan dela erabakitzen zein ze kanta sartu eta zein kanpon utzi. Azkenen zuna ez zuzura abesti guztik edo gehienak defenditu. Eta ordu erdi baten, bueno, ba, inbar dezu nola baiteko diskoan laburpen alik eta gertukona edo ondona borobiltzen duna diskoa. Eta, bueno, ba, gaur erabaki deu, dena gehien bat izatea, ba, bueno, ba, kaineroenak edo zuzenekonak. Eta nahi pena eman ditu adibidez, ba, bueno, ba, xuabego batzuk edo, ba, kanpon utzi behar izatea. Erango ke ematen duna baita, ba, ba, zaleekiko gertutasun hori, ez? Ukitzea o mantentzia eta ba, asko gustatzen zaigu etortzia egia san.